hori gure kabina Laiziar irratik batu zaitez gugaz batera Danon batera Laiziartzen txiste edarra Tiriñoren kanbara agenda 2008ko azaroaren 20a eta gaur hasten da hemen Laiziar irratiaren lehenengo emisiona. Pandemia baten erdizen, horako idea zuruek urtutan dira. Ideia berez lehen dator eta ontxe berreskuratu dugu hainbat lagunen artean. Abadetxien espiritueri jarraituz, abadetxien horma barruetatik, zein kanpuetatik, eta hementxe gatoz herriko historia kontatzeko, entrevista serioak eta zoroak egiteko, hainbat gauzatarako, eta gaurko lehenengo emisio honetan be, hainbat kontu ekingo dugu, entrevistak, musika kontuek, egun hon entzule. Urtebete oparue, bizi zen dugune. Zelako oroitzapenak, azaruak 21 bat. Hogei zen hasi zan igual, baina luzetu zan ez esperotako... Fallu edurbe mikrofonuen. A ver. Bai. Oi, marka nien zute jatzu. Hogei zen hasi zan, baina igual... Ez. Ke pasatzen? Teniko? Kaixo. Oin bai. Opa. Mikrofono doblea zen bai ondo entzuten. Oi bai, hola bai. Ez dakik zein da bien ondo duen bizitatik engo. Argazitateko modu. Bai. Juena esaten noixe, hogei zen hasi, baina 21 arte jarraitio gala, ez? Hor ez dakik oso ondo nuze... Ze mugatan egon zan, ez da? Bai. Neko, klaro, geunken 21 azala, baina... Gauza da grabauen ginule hogei zen, baina lehenengo emisinue 21 izen zala. Jendiek 21 entzun zabela lehenengo bai. Orduen ondino esken duen etxen zuzenien esken duen emituten, hori egunien entzun berri xabin. Gaina zuzenien, urte bete da gero zuzenien. Bai. Eta espero dugu 2022ko urte aurrenien. A ver. Uinez be. Jo, bai. Ia. Nik uste bai ez da inerronkan dizi. Guk hori lortu aldugu hori eta gehiago. Laiziar irratia txiki hasi izan. Baina biluen non aldu garen. Urte bete betetzera. Eta... Jesus, kristonako feedbackako guanera. Bai. Terrible, Bai. Bai, urtean zak kalera eta danak edatzen zaitu. Zuzara, Laiziar irratikue. Bai, eta eta nor da Josetxu, eta... Nor da Josetxu, wow. Josetxu. Zelako gauzak, urte bete, ja. Josetxu letik azengo da, hortik. Ai. Ya te digo. Pintxe euko daut abarruen. Eskalde barruen pintxe moduen euko. Rabak egin da. Lagon dingotzazko. Zelako ondo. Ba hoxe, gure urtegune da gaur, azarbako eta Laiziar irratiak urte bete. Eta esan dugu, merezi da moduen gure entzulieri, saio berezi bat, momikotzegu, ez? Claro, bai. Guk merezi dugu, ez da? Hori da, guk eta entzuliek dano merezi dugu, danon egune dalako, Laiziar irratiko egune gure lehengo urte betetzi, espero dugu, asko izeti, ez? Lehengo izen da. Bai. Ziur. Zelago, harin joen da mañana, Tita. Igerri bin barik, Oso harin, ez da? Urten ginen konfinamento ditxoso horretatik, eta, de repente, bitu zer sortu zen, Laiziar irratia gure ideia zoro bat, proiektu polititan handi baten bihurtu. Famili itzel bat sortu. Eta mentxe gauz, gure domekako agiaz. Egun eskasa tokau jaku urte urnerako. Bai. Egun hemen gauz, alpiet kañon. Hori da, karo. Hori da, igerten da beste urte horren motorondala, azte buru honetan da. Hoxe. Daños kolaterales, ez da moduen. Ba, bueno, eskerrik asko entzule hor basauz entzuten, zuen egune bada, danon egune da, eta celebraukogu. Kostau jintzati, berbaiki, Eta, bueno, honen eixengo zan errepaso bat eki, ez? Zintzo gara mintzo sakon batengo gure ganien gaur, merezio guleko, gure egune dalako. Eta lehenengo galderi luzetukot, betu, gatsa da erantzune,
zelan ikusi zue urte hau? Aitxan, ez. Gauza bat. Leak eta txoa dek miogu. Bai. Jakin, probeziti guztetan jakon, entzule hor zauzien entzule fidelari, saritzeko moduen, lehiaketa bat ipiniko gu, eta galderatxu balduzetuko gu, eta erantzuten dozuenari, asmatzen dozuenari, Laixi Irratiko kamiseta bat. Opari. Asmatzen dozuenen artien, sosketengo da, eta kamiseta bat oparituko. Eske gizera. Vale. Eskeste lan kamiseta barik ditu begara. Erantzun zuzen bat egon ezkero, ari emongotzeu direkto, baina gaiz egon ezkero, sosketin bier. Galderi botatzen momentuen ja, hasiko da WhatsAppa topien. Claro, hemen dago, Orduen, galderi hause da. Ia. Nos hasi ginen, Laixi Irratia Abaetxetik emititzen. Eta guk lau aukera luzetuko guz, atik deraino. Urtarriak 15, abenduak 18, beti emitidu izen dugu Abaetxetik, ala azkena, beti da negabizgu Laixi Arzelaitik emititzen. Aberrentzule, honek izen di aukerak, por si acaso barri dingo galdera. Bai. Balri dengo galderi, Nos hasi ginen gu Abaetxien gure estudioen emititzen. Eta aukerak die, A. Urtarriak 15, B. Abenduak 18, C. Betianik gauzemen Abaetxien, sortu zenetik gehiago, urte bete. Edo, urte bete daruegu Laixi Arzelaitik zuzenien zueri saio honek eskaintzen. Así que hartu parte. Guk hemen edeko guz kamiseta dotoriek eta holako bat irabazteko, gizen bezun, asmatu. Lau aukera honetatik bat da erantzun zuzena eta erantzun hori emoteko, betiko lez gure telefono zenbak izemen dau, 6-5-0-2-7-9-4. Berri derrepikatukot, ze behin esan da ez da neiku izeten eta 6-5-0-2-7-9-4. Hartu parte WhatsAppez. Eta, bueno... Zaibek gaurre haiken da benenien, jakin gogu, erantzuneko batu zen, ez dutu zen, zauzketin birran ez da nenbier, nik uste baiz, papela justu ibiliko gara, baina engo zozer. Eta ben bai, hasi gaik esan sakontzen gure balorazio eiken, ez? Gure irratizeri buruz, arazoturiko da izor, Deskurrio. Horre mikrofonuek ez teko goazkorik, gure moduen ajetxua ez dago, Ñoz. Hori bai. Ja. Intermitente. Bai. Bueno, Toto, zu basitxe, venga. Eizu balorazio txiki bat, zelan izen da gure urte hau? Zelan ikusi zara Laixi Irratian, no zelan ikusten dozu, zer hobetuko zeunke, zer ezen du hobetuko? Hobetu? Bueno, hobetu ez ebez. Bueno, hobetzeko gauza asko dongolik ez, baina ez du behar bez hobetzerik. Hobetu ingo. Aurra ingogo, baina nipitzen dut geure saioeri txalokola ez ebez faltan. Emozinue, barrie, piperra, danetideko. Saltza guztietan kipuli, Eta egiz esan da, nik ez dut dudarik, hasi ginenetik, oin urte bete lehenengo saioen gendunetik, urte beteko gendule eta beste asko itxengo dienak. Betez be, lehenengo saio hori zelan urten zan ikusile, hasieran nervizio gainuen eskandu jekin zelan urtengo zan zelan egin bez. Eta lehenengo saio hori zelan urten zan da zelako elegante urtenakun entzunde, holako etorkizun oparu. Igerri zendu lehenengo saioen, ja. Bai, nik zauz. Bai, jo, desde luego. Eta ez tozku defraudau, ez togu defraudau esan daigun. Ez guk, ez entzuli. Ez entzuli bitxeu. Horre, alpide kañon. Bai. Horregaz egin nik sorpresa handiz jaue. Eukin dugun reperkusinua, zero harreriaz, horrek indozten iri beste... Da, bueno, injarra asko emondozku, injarra handiz emondozku horrek. Hombre, bestela... Eskerrak emotie, geure entzulieri. Bai, eskerrik asko, da zoritxonak eta eskerrik asko, eta... Da bixe, azteko. Orden, balorazio zer izu bizena zuri, Uste joan, Sakona. Eta politia. Mesi dau. Laburduz esan dozu, apostu barezenek izin hona izango zala, kalidadi eguela hemen. Bai. Materia prima ona eguela. Eta urte beti indogule, tio. Urte bete lelena. Ez da esko izango dira. Ona. Da maitan ezelan ikusten duzu, balorazio txue izu, a ber. Nik esan bihot, usteot, la leche garela. Hori. Eta kriston proiektu polite deko gule hemen martxan. Hasi zala pizkatu lan usteot nik
la aventura, ez da? A ber, zelan doien, a ber, zelan egiten dugun, eta uste dut profesionalizau garela asko, bai? Ikusten duzu gure estudizu lehenko gunien edo gaur, eta hobetu inda, dana, ez da? Eta gure goguek, uste dut, oine bizirik hau dauzela. Bizirik hau esaten da, ez? Bizirik hau dauzela, ez da? Eta... Bizirik hau. Eta hori, uste dut honek etorkizun oparu dekola, eta mendik uinetara, eta uinetatik. Euskal Herri osora, mundu osora, eta... Mundura, dana konkistatu. Eta jendiak hor dauko dagutaz. Hori. Venga, Marka. Ba, nik esango nuke... Jo, zeus, hori mikrofon hori. Estantzutan. Entzuten da, baina... Baitan profesionalago bai, baina ondino... Medias. Bueno, bai. Nik esango nuke ambientie sortzen dala, ez? Eta bai hemen da, bai herrixen, eta importantiena hoxe, ez da? Aportazio hon bat indatzeu herrixeri hori da, beste Oso ona. Ixo horretaz inda. Bai. Laixi errati esker. Bai. Wow. Gero radizue gainera nire ustez, bai FM-etik eta digitaletik bai, deko faktore bat dela konpainia iteku, ez? Eta, bueno, gainera pandemia sasoi honetan hori nik uste asko baloro dela, etxien zauzenien eta radizio ipini eta jendi horretan, azkenean sartzen zara tertulia horretan, eta nik uste jendiek eskartuko gala, bai, ez? Gure gauzak entzutie, historizuek, musikie... Etxietako sukalde asko konkista hoguz, ja, osea, batzuk esatu, bai, guke zapaturo, ipinen dugu, o etxien isiera garbitzen duten artien, eukitzen dut ipinitela isiera irratia, o barmosetan dugun artien, familian ipinen dugu hor, telebistan atope, da entzuten dugu. Eta ja, aparatuen bertan ja entzunal izango da nien, ja... Total, revoluzioa. Aparatu entzun da nien, ja, uin esazten gaienien, Euskadi irratia, gaztea eta zuek, preparaos, kristonako lati momitzu hau, zeuena kentzeko, zuena konkista den bio. Ja, lo creo. Eirati, zer gehiago esango zeunke. Ja, esan oso edanerik, ja, daudana esan da, ez dakit. Oso proiektu polite jarri egu martxan, eta kriston urte polite indogule. Gauza pilo bat, tarte pilo bat sortu die, gai desberdinei buruz, gauza asko landu doguz, eta ez dakit, oso polite. Eta herri zen baukina oso harrera ona, eta oso posik. Terrible. Handiz llegara. Dondin handiz jabengo gara, urtiek eurrerainala, ardu moduen, ontzen kungo gara gu, Eta entzungo nenoke teknikuek dekon valorazio, ze opinio. Zer ratara zenke urte honetatik? Ba gauza honak besterik ez? Zer gaitik... La leche. Gainera horregon zari esaten ez? Urte bat izan da, pizkat pandemizakin, gero pandemizite urten gara, badetxien sartu izen gara, gauza asko pasau diez, ez? Eta gauza asko bastante ilusionantiek. Eta irratize da horretako bat. Eta gainera ostilarero junteti eta edukiak guk gure eduki originalak eitie, ez dakit, deko merito bat, eta ez dakit, jendiek nik ustot hori ikusten da bela, eta gauza batzuk ailakoz guztau gehiago, eta beste batzuk itxiau, baina entzuten dago igual programa oso, ez? Eta, por ejemplo, hortik bezan dozu, igual, de repente kaletik junda, esatie, nik entzutut laixia irratia, pertsona bat, de repente aurreko baten, Mikel Atxe txistu laixak. Nik entzutut laixia irratia, esaten zu, ostras, Mikel Atxek entzuten dau, edo berrizko lagun batek esaben, entzutut laixia irratia, edo, de repente, inguruku bai, Izaro eta... justo eta Kristina bentzuten da bera zuzenien, eta... Niri behurreko nesagozten, nesa gorratan baina sozten da, de repente, nik entzuten dutzu, eta Kriston ilusinio egiten da, eta izan dozu, ostras, egiten dozun gauza bat, zure gogo guztitzegaz, jendieri zoze raportetan dotze. Azkenien, zuez barre bat azetxera, ez dakizu, eta hurrengo gunien, irratire zuez posau edo motivazio horrekin. Ez basan egongo lako feedbacka, ingo gilun guretzako, baina azken ingo guek igual bai jungo zen pizkat mermetan. Eta horraitik, Kriston ilusuñaz jarraituko, eta berz urte gehiago egiten baduzen. Urte asko, gerri emoten.
Gure estudioen, nun ete da gure estudio, Nun ete da, badetxi da? Laixi arzelai da? Nostik, Nostik gauza badetxien. Laixi arzelain, inun bez. Hori zindan galderi zin izen da. Noz hasi ginen gu abadetxetik emititzen, noz hasi ginen, aukerak, barrido. Boteixo, zangoaz. Lehenengo aukera, urtarriak 15. B, abenduak 18. C, betianik gauza badetxien. Edo D, laixi arzelain. Ez da gizmen, bai, arazo bat, egon da teknikue. WhatsAppien alrebes ipini dugu eta B. Bueno, WhatsAppien A da B eta B da A. Bestela ipini A, berdin, hau. Osa, balitxo dagoena nik hemen ahotxez esan duazen aukerak. A da urtarriak 15 eta B da abenduak 18. Eta hori da gure lehiaketan, eta nik ez dut inbalorazio guzu nik egia. Bai, Merezi dau. Bai. Bueno, urte bete. Oino urte betean batu ginen. Jotak, hainkap eta ardale jozkoen mikrofone ikusi hain gengozko, Ganera fijau gara oin sarreri pintxeko orduen, gure lehenko saioek, zenbat zuzu? Urte betein da olako mikrotopagun. Ez que golpea. Eskerrik asko, Alberto jo bai. Mikrofono sovietiko. Alberto Arrizabalaga bai. Zer da hori? Itxelesko mikrofonoa. Parkatu entzule, baina hau eske azaldu bierreko da, de repente mikrofono bat egon da lati emoten, gerri emoten, ez dugu asmatzen izen ondo ipinen da, tekniko horribilea bere gauzak egiten, eta enaz konturatu behitxu utzet berari. Gura zierri, eta eko mikrofono bat usteot Euskai irratiak berak baino urte gehiago. Bigarren Gerra Mundialien kronistak erabilia bien. Horrenak zagotetako. Joder, El nodo. Sintxoreta guzti, deko. Dotore, bai. Ez da gizien batek, hemen igual koronavirusuk ez da ongo, baina persona askon alientu eta... Adenia. Bai, fijo. Bueno, bai, ez da, nire balorazio nibilinaz. Mikrofono horrek pizkate... Bai, bidetik atara gaitu baina. Bai, hori izaten nibilinazena, ez? Jo, horrega zinen orduri, ez? Kenek izen zer izango zan. Ganera, lehengo hori zero programa hori emitidu gendune, ez zeuen nazikera baten emititzeko lan intentzio argirik. Osa, bueno, ondo urtetan bada, bai, eta grabatu gendun, eta eskeinoekin zalantzarik. Osa, klaro zan, ez, hau ja, zabaldu biu. Eta zelan hasi garen, ez? Ez hasi bakarrik profesionalki edo irrati munduen, ez? Zelako familitxu sortu egun amen. Ostiralero etorri garenak eta justo garaiaretan tabernaik eta lako ikitzeuen, baina hasi ginen biltzen amen, lehenengo eta hasi ginen 5, gero 6, gero 7, jenti etorri da batzen, falta dien beste danak, Aimar, Rekal, Etxeita, Joritz beba, etorri zala holgantzak egiten, Remen, Zoazo, behizu zelako jenti batu garen amen, eta, joder, zantien, dios, kapritxo batetik zelako gauzandi bat sortu dan, tio, buah, hau pala ixiar, joder. Aupa laixiar. Bai, espero laixiarko maize edo ikusi alixetie. Ostia, gaurre, hotz pizka egin dago hemen goizen, ez da? Jo, ya te digo, bai. Aixiagor. Ustote kofrazetako karpa bat eskatu dugutze. Eta kañon de calor edo alkimasen alkilaute, Jesus. Joder, euri lanparra hasi da, kamo la puta. Bai. Eta bueno, gero hasiko gara aztertzen, ez? Momentu honak eta zeintzuk izen dien, ez? Bakotxentzako zen momentu eta hori, baina pixkat. Gube, nik Sami bintzat ziketzen hasi eta musika apur bategaz girotuko gure goixa. Bai. Eta gero etorriko gara, sakonduko gu, sentimentuz eta afizinioz. Eta tengo sartu da horre laga eta trikitilari guztot izen dela hori. Trikitilari. Garen hori, trikitilari. Lehenengo saioen tarte izen zan. Bai. Da lajatan honetan bekarri genduzen, akorten naz, Wow. Venga, zuegatoz. Arrautza begira, sargento baten potroa.
okupazio ejertzitoaren seiota guztiz darama tasaten diondik ere buruari paracaidistaren bate galdu du hori eroiela eroa biak segurazki hainbeste pilori tabiautik jaurti jarraitzen du pasiatzen pinu asko dako bai baina zoritxarrez beste arrautzik ez pinuz bototaraino eta militarrez nola esan leraien pinuak honera ekarri talain bere arrauz usteak utzi hobeto genduke hartuta pinukin guztiak kanpora bilatzea etzi baina eroi bat izan baduzu hobei purdian tira bat botazazu aurrasmoa ez da Allá negra, ya está acá. Coge un pino. Y anda, la han traído. La han traído de Cuadilo, de Luco, Julurita. Y caramba, va a cambio. Vamos a dar unas palmeras con coco loco de kilo para que se tropicalice. Aguántalo de Cuadilo, duro que pega. Eta behar bada, egunen batean Euskal izango da, libre eta tropikala Militarrik gabe, buruaren jabe Erozen gaitik ez, buru gabe hobe Ezak eta zerrak, bihurtuko gara Kooperatibak ere, itxi behar Leku guztietatik, deskonekatuak Libreteko, edozein pekatua Libreteko, edozein pekatua Libreteko, edozein pekatua Euskatxokoetan, platerik horrena Dormioko iguana, pilpilean Zanegatzarien, landuko dituzte Kokoteruak, pinuen ordez Arrazalde osoan, siesta bizietan Porrozarra, rona, whisky Eta gartzaleak, kontrabandolata Pirateria pasako dira Eta bukatzeko, Gernikako arbola Farmerari gain bat, bihurtuko dare Hemen txegatoz, ja urtre bat edan da, sami pixkat umeldu gut, baina, ja, berba, errezabilik, Eta, zidi, gure erantzunek aiegetan, gure WhatsAppera, eta gogoratuko zaitugu, berandu batu bazara, lehiaketatxo bat ipini gure egun berezionetan, gure urte hurren egun honetan, eta galderatxo bat luzetu dutzugu entzulieri, eta hausi da galderi, Nostik gabiz emititzen aba etxetik. Lau aukera deko zuez, A, urtarriak 15 hasi ginen, B, abenduak 18 C, betianik gauza batxien, edo D, betianik, hemen, laixiar zelaitik. De. A ver, erantzunek hasi dieltzen, hor, fin dabiz, esmatzen dabil entzuliek, ikusten da, entzule fidela deko guzela. Bai. Eta, bueno, pixkat, gurera bueltau ez, errepaso bat ingotzegu gure laixi hartzen magazin honi ez, bueno, hau ez da, laixi hartzen magazin gaurko netan. Baina hau jute gauz, hostira lehera zuzenien sortzietan, tak. Torrit, laixi hartzen, gure magazin, gure programa isierra. Eta zenbat tarte dauzen, Kapasak izango zinen danak esateko? Danak esateko. Wow. Zenbakia behin ez dakit. Ja. Asko dira. Zagin, nin bordu duko zakun dute, hemen. Baina, igual, azteko, bakotxak estimauen edo gehien guztu jagon tarti edo, Zein izango zen, por ejemplo, hasi horrenga, horrin zauz? Gehien guztu izainaten tartie? Bai.
gehien ez da neuke jakingo zein aukeratu. Gehien edo estima hartu. Baina niri asko gustatzen jatez, Aimarren tartiek bai bizaitez bizi, ero bai esan dugu izena. Begizulotek. Asko gustatzen jate, ez tartie bera, berak beti sorpresa batek hartzen du. Beti dakar zer harritu egiten gaitune. Eskemak apurtzen neko abile da, bera. Eta hori asko gustatzen jaten niri bintzet. Aimar orduen. Aimar gustatzen jako. Aimar eta bere tartiak. Aimarrek deko ilusio bat ez da, eta beti dator sosiegaz, beti dauperrez. Beti topetan. Bai, gustau danok eta danok egiten dugu bierra handitze, baina Aimarren puntu hori asko gustatzen jate. Hori da. Aimar, ez zuten masauz. Makina. Zure falti esomatzen dauen. Bai. Igual agertzen da, de repente. Sorpresa bat izango zen. De repente ati esabaleta. Aimar, urte bete oparia. Amaitan ez zuzea, ez tarte holan. Nik ez dakit esaten, Gatsa da. Hain eduki hona dekogu. Niri, ez dakit. Holan, magazinien uste dut holan tarte honena beti dela. Lehen ator kantario jerri izeten zan, oin igual la izingerra, beti dalako el momento de barre ine, ondo pasau. Entzulen bat azkonektau bai. Hori da, toke feedback hori jasoten dugu momentu horretan. Hori igual irezen alda horan tarte politena. Gero aparte egiten dienak, musikakuek asko gustatzen jatez, etxien beti entzutaz danak, josten nabilela, ikesten nabilela. Eta uste dute oso tarte honak deko guzela. Nik efemerideak esan. Bitu? Efemerideak. Aspaldi? Boralde horretan itxitia dauznak, bai. Gainera, akordaunak. Toto. Akordaunak lehenko mizinio hartan, egon zala efemeride. Bai. Bai, egon zan. Akordaunak efemeride batzu bezintzen. Bai, hemen dekete... Ez que nire akorretan egonaz, lehenko tarte horretan efemerideak... Hortxe dekozu lehenko efemerideko eskaletia? Eskaletia ez deket, baina dekete... Bueno, informazioa lortzen aben gehizen bat hemendik ataten aben horrialdie, efemerideak.wordpress.com, gure da benak begitzeko deke. Horre trambak ez izaten, oin jentiek hor begituko dago da. Ez, bueno, gure da behitu izela, eta ganera, gogoen deket, gatza izien zani etzako, egun horretan dauz efemeride batzuk, gogorrak eta karren gainu zen, adibidez, Franco hil sal urte horrena dela. Primo de Rivera, es José Antonio Primo de Rivera, bera izen zan, abe fusila obiela, esan da. Dukesa da alba agertu zan. Bai. Eta buena parte... Eta Bisbal edo lako bat esan. Fran Perean urtegunetan. Bai, Ganea be toka hori zeinaten, Santi Bruarren eriotza tasbe berbaitie, eta baitie Josu Muguruza. Eta... Gogorra jaten napurtxu bat. Nervizuek eta gainera eta historia. Bai, gana batera juntau jaten. Bai, gogoendo ganeo horregunien, papela zionken eskuen. Dardari egian papel horrak. Benetan. Eta mikrofonu ikutu. Da maizeri golpe. Bai. Bai. Eta, egitzen da efemeriak tartiek bierra badeko, egunero bat, datu asko topo da. Datu asko dau, data asko, ero efemeride asko egun bako txien, eta ganera, askotan be kontrasta hon bier, segun ze kasudan... Kriba baten bida hor... Kriba egin, eta gero be informazioe kontrasta esan daigun... Ez que tot oso profesionala eza, tío. Baite. Baina segun ze kontentatu... Muy profesional. Igertena nire palotik ez toiela. Ez baina, segun ze kontentan dozun, egitzero benetazko datuek aportetie gure da, orduen. Gaitxi ziten da batzuten, denpora faltie dala eta, baina, bueno, nik bai gureko naukela, bigarren temporaldi honetan ez du efemerideak tartie ekarri, baina bai gure dutela berreskuratu behintzat tarte bako txien, saio bako txien, barikoetako saio bako txien efemeride bat, aste horretako efemeride txu bat, bago gorra aztia, ero, bueno, ikusiko, barrio ekarten badogun, efemerideen hori tartetxu hori, ero... Gaur, uste dala,
justo irratizien etorri naz, beste irrati bat entzuten, eta esan da dela, telebista saioen egun edo, el día televisivo edo... Gaur? De las telecomunicaciones, edo? No sé qué televisivo esan. Televisivo, bueno, gu oso televisibo ez gara, baina. Ja, bueno, gu irrati sale gara. Bai. Eta guretzako giti izango da Laixia irratia egune, hau. Azarako eta bat. Bai, por supuesto. Azarako eta bat. Azarako eta bat. Rekaren egin urtegune. Bai. Zorionak, Mauri. Zoriona Mauri. Ezin izan etorri, Baskaize ekila eta. Egun biribila. Eta horri bilega tartik esaten, pixo daitetzen da. Pixo listi ikusi egizuen eran entzunde zenbat dauzen, Ator kantari oier okin genuen, oier gure, oier xerra. Oso nahi zen za. Jo, zema barreto momentu. Zenbat barre. Zemando bentazo, oier, eskerrik asko. Gero izorreta tropikala txeitan eskute, gure txeita izpuru. Bai, pizkata abe oporretan urrin joan da ebilidea, eta bueltau jaku behintzet, gaur ezin izan da batu gugaz, baina bat horreto ja hasi da hostiaretan bere eguraldi prebizinio zoru hori egiten, polititzen da. Gero izorreta ez diferent, bai. Bai, ja. Espaldiko partez, ja, bastante. Bueltauko da. Poraldi barriz Bai. Leku etopetan da... Kumi gara buelta bat emoten. Gatsa izan bida, izorretak hain beste leku politikoz, aukeratzi, Bai. Komplikau. Gatsa. Gero efemerideak tarti, lehen nahi petu zen moduen, emoziometroa. Bai? Tartu egulit, ja. Hor dabil, bai. Hor dabil. Bueno, denboraldi honetan egon da. Egon da, eta egongo da. Egongo da, izan bida moduen. Gero beste tarte zoro bat, gure tekniko ekarri zune, dastaketa. Hori ekarri zan pizkat, bueno, goziok iten duta pizkat. Eskusi. Nik esan biot gauza bat. Gazta ekarri zainun, nintzen nion egon. Batorrin berzinen. Ez que... Ja, ni behorrez azarren nau, zen ni toko jatenien ni egon itxenien, ekarren piñasko zumu, Zek, txarrik edo da hori, mesedez da. Ni lanien gozia entzuten da. Jo, gaztai, txarrik baitu. Bueno, fuetakin egon zinean. Ez, fuetak ni lanien egon itxen. Osa, ni egon itxenien, nik gara garduena, eta gero hori zumuena, bueno, ni pixkat egon itxen speaker moduen zerena enprobau. Etxate guztetan piñi eta, bueno, horretan gana izan. Baina, bueno, beste tarte zor bat, beste tarte polit bat. Bai. Holan jakiteko gupe, a ver, zintzu dien, sapores onak, precisos, precio calidad. Zein, dan hori. Gero, beste saio barri bat denboraldi honetan batu dena, sampleatzen, gure errekan. Sampleatzen. Oparrekal. Fitxaje ona, Bai, benetan, Fitxaje ona. Tatuadori, bai. Dantzariz, Bai. Zelan egiten da den dantza. Bai. Funky man. Terrible. Gero bizi zaitez bizi, Imarren tarti, Imarren tarte zoru, bere osasun etxorra badik, izan, eta bueno, gero pizkate... Hori lehenko programan aizezan zerbezakin. Lehenko zerbezakin altzien. Gara garduri apologitza borra tengontzen, baina, bueno. Ondo, enbilako guztetan jakut, Gero barran bebai gaztetako diru apurtxo, eta, bueno. Karo. Aportazio mi da. Eta beste tartetxu bat, Aitor Pekatari, hori boingo denbalde zenen dekogune, elkarrezketa probi, probi ez, jode, tarti, Ja, zesaten duan, dio, Laixinger, leak eta barriz, Horre, injar hartzen da bilena, ja, zinen inguru gertuen da, zabaltzen da, Zabaltzen da, azte honetako erronka, ja, latza, eta, ja, jendia zida, asmatzen, Bai. Ganera, bueno, txiboengo, ez hemen irratizien dana esaten dugu. Dana, bai. Karo, hasi ginen, da, epinen gino dizue, eta nik esan bio, eta justo hemen egon ginenok, eskenek izela, norzan. Ez gino jakin, ez. Eta pistak emotia, zelako, zema kostaiakun pistak esati, ez eskenek izan zerrezan. Ja. Osa, guretzako izan da gatxa, zuntzako espero esen gatxa izetie, baina, bueno, asmatuko zue. Baliatu pistakin, onak die pistaketa. Eta gehi jau, ranking show, nire ranking show zorue. Ja, gogotzu hasi nintzen, baina... No, ondo dau beti. Bai. Kuriosu izaten data. Kuriosu, sobre todo, bai. Kuriosu, lehengo ranking show ekarri zinuen, deporte arraruen
Bai? Ranking, Enaz akorda, bai, izenek. Bai, horregon ginela behitzelako deporte arraro. Curling da. Curling, bai. Curling, o bien es esas, digo, gero bestatxuko onzien, ez dakit... Ja, ez que curling igual ez eunen esan. Ez eunen esan. Hain kagaz, gero zesta batera bota eta ez dakit zer, gero intxable batzukin da. Bai, intxablien azizerregoen. Zera baina gauza komplikau horik, la hostia. Eta ziren, Iberiar penintxulan, bai, hori da. Federo, bai. así que, jode. Ja. Bai, hori. Gero gauza me bai zelan zan, Harry Potterrek eta jolazta biena. Quidditch. Bai, egon zan, bai. Ostras, memoria jona eko zu, Ikusten da zu, baina hori bako. Bai, nina zakorren, Eta, beste tarte bat, beste imarren tarte zoro bat, begizulotik, Begizulotik, joe. Guztu itxeko, eta begizulotik ibiltia, imarrita, zago tarte. Twitterra da bere begizulo... Bai. Horri bilden da. Bai. Gure txiolaria imar, sareak astintzen beti. Beste tarte bat, Rerun News. Rerun. Hau zan politia, Da, politia, baino etorriko da, beste... Karriko gu. Lehenengo Rerun eskinun elkarrizketatu Cayetano Pérez del Corral o ez dakit olako izen jartua. Bai. Hori izan bigarren saio edolan. Bai, baina lehenengo Rerun. Lehenengo Rerun, bai. Ona elkarrizketa. Bai. Osa, interesgarri sekondo esan bai. Barro batzu bota gino zen. Bai. Maju, morroi izan maju. Bai. Zazan, Dunagoko zinegotzi ze PPQ, o? Bai. Cayetano. Erdaraldia. Bai, ama. Bai. Eta seguramente ongo beste tarteren bat, aipatu ez dugun, Ba, igual asteren baten etorren ikue, baina bueno. Benetan? Benetan? Hori azkenengo ekarren. Azkenengo ekarpen, benetan? Esperimentu esan larrondo urten, baina... Politxo gonzan, Asmatzi hor zein zan benetako hotxa eta zein zan imiteiko, Bai. Denak asmatu nabe zan? Bai, pleno. Este tipo, estander, bai. Denak, Bela herri fina, nik, Ja. Eta, etorri dien pertsonaiak, ez? Mai Domingik etorri zan. Mari Domingik etorri zan. Olentzero, bai. Ez, Mari Domingik zen etorri. Olentzero etorri zan. Mari Domingik audizio bidalia. Hortan ekarriko, Mari Domingik. Horten ekarriko. Horten Mari Domingik, iseleke, dituko zego. Eta, Josetxu. Aspaldi etorri barik, Ja, ber. Denik, lusatuko zegu gonbiapena, ez da? Bai. Gure badago etorriko da. Bai, permiso beri sartzen da. Bai, da beste lan, etorri da beste bat emantu lan. Etorriko zan. Justo, azkenengo biderrez justo. Justo, men. Jupustapo. Bere hauntzer deri egaz. Bai, joder. Politi izen zan hori, Ekarri gino me bai Martin Loitzate behamen egon zan. Egon zan. Eta bueno, gero azkenien Aitor Pekatari gaz etorri da jentie, Solatxuko Txutxo eta Laso behamen egon ziren. Ernetuko bai. Txapa irratia begerturatu jakun. Bai. Batzuk bertan, estudioen bertan, zuek nos asmatu bio zuen estudio horretan, nos hasi ginen hor, abadetxeko estudioen. Anda, Ni beduda dekuaz, Abadetxien gauz? Ez dakit. Nik hau aixi hau ez dakit, Abadetxeko lau hormen artien ez to sentidu izen niños, baina. Korrinti gina gaben, Eta... Ganera, mengo pinuk eta bota hori esan, da... Ostras. Oin lan natu barri da, aixeleku totala... Baina, pizterik esan. Baina, ez entzuten altaten zinoko kablien zat, ez entzuten... Hombre, baietz. Entzuten da, guau. Ez dakizelako problema informatikoek. Ja, ez akopla behien nago batzuetan. Akopla behien da hor, ez dakizu zoatu. Elektrizidade gratis deko. Ja, bai. Pisa prekarizo da bentxufi, Bai. Bueno, bai. Laizia erratia, uinak astintzen, tio. Uinak astintzen. Bai. Ai, ama. Bai, hori, arrozasareko eslogana bizkat kopiziote, ez da? Uinak ustartuz, uinak astintzen. Uin digitala gaur egun. Baina, etorriko di beste. Bai, laster okupoko usatitxu bat horre guri jortako kanpandorrian, antenatxu ipiniku hor. Duran galdo zuen honen entzun daien. Bai, Radio Marian, zerean. Hoi sintonizia hartuko gana. Por ejemplo. Kenden gotzego, toma por saco. Exacto. Bai.
Eta tak, 24 orduko emisioa hor. 24 ordu laixiar entzun gari. Ia. Ua. Esan da bakarrik emozio goienaz. Bai. Baina horretako, bueno, ekarpenak emiko dira, ez? Ez dago gutxelinigo, pobre gara. Kamisetak salduko guz. Kamiseta saltzeko, Hori besan gurena ben, aberaz gauz gu edukiz, baina diruz triste gabiz, bajo. eta gure edukize zabaldu alizeteko, eta uinak astinu alizeteko, hori biogu, ez, laguntza bat, ekarpena, zuen ekarpena biogu. Ego miratu genuen, ez, irratito paketetara jentie, zan ez, hor, gure barratxu gongo zela hor, eta kastu iteko, eta jente asko etorri zan. Bai. Baina horraz estaneko, eta bak, kamisetak atara gendu zen, eta kamisetako salgai, kamiseta autoriek, sarietan argazkizek eta zabalduko guz, eta jarri kontantu eguaz, eta erose, benetan, itzela di, politia di kamisetak. Eta, bueno, pizkat, laixi hartzen eri errepasue, ustot, politia indutzegule edo zer. Bai. Danak antxetu guz, ez dugu bapeitxi hor, ni bitxete sartzen hor, ja. Bai, igual musika buru bat ipiniko gu, ze, domeka die, oin danera, baskatzeko sasoia da, tripatxu hor, ja. Gozie. Eta gupe musikin eskusiaz, ozer pikauko, eta laster gatoz. Nolakoa zaitugu bizitza, guztio konto nahitan zelebre gabiltza. Ezin dugu aurkitu neurriaren giltza, biziluak hartu du gure nagusitza. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorrez bai dakigu bihar zer dagoen. Altuen bila buruan ekatzen, zaritaloa galduz tamadaricatzen. Moda bedeinkatuak ez digu barkatzen, geuk ezaldego zarri dena komplikatzen. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorz bai dakigu bihar zer dagoen. Zirikatzen bai gaitu diru edo famak, horrela zoriontzu ez ditugu danak. Konponbide zaila du horren panoramak, gehiena falta baitu gehiena daukanak. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorz bai dakigu bihar zer dagoen. Nahi duen eran zaila da jolasten, tentazioak ez du bizitza errasten. Asezina ez da inoiz aberazten, konformatzen ez badu noiz baiten ikasten. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inoiz bai dakigu bihar zer dagoen. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorz bai dakigu bihar zer dagoen. Bizitzaitez bizi, alikan ondoen, inorz bai dakigu bihar zer dagoen. Arratzalde honen entzule, arratzalde hon beste behin. Laixiar irratian, laixi hartzen zuzenien. Epa, ander. Ia. Barikuro arratzaldeko 8:00 aurrera. Taladro sarata goizien. Ator kantari. Oye! Laixiar irratia, aidan da. Hau palete! Hori! Leti bai! Txoritzona! Toma! Joder,
Kuña eta guzti, gure kuña, laixi hartzenen kuña, joso. Momentazos, Bai, gure leti hor, leti zorion zen. Kuña itzela. Joe. Bai, txampana zetorri zakun. Bai. Txampana zetorri zan. Ziona. Bai. Bi dizo eta guztin gainen. Bai. Eize da. Joder, zelako momentu kuñe. Hori zen zan, hasi ginen zuzenien emituten, ez? Bai, hortik. 8 aurrera, uste lan. Tanoz izen zan. Tanoz izen zan hori? Ui. Noz. Hori ya ez taleak, etia, Esaten dauenak igual, Letin urte gunetan, horregaitik etorri zen txampanaz. Bai, basan bai. Urte gune zan? Me suena. Ez, berandu hauzetik. Hau egin nien izen zan aurretik. Osa, hau kuñe, zuzenien emitidu baino aurretik egin ginen, orduen letik, osa, bueno, ez, bale. Ez, ja niña ez. Hasi ginen. Emititzen hasi tegero egin ginen kuñe nik uste. Bai. Gure publizitate kuñe. Horre gongo azarietan, eta ikusten bauzu zuek partekatu Instagramen, Facebooken, Twitterren. Egin publiko gure kuñe, merezi daulako. Guk eta danok merezi dauleko. Eta barrio gogora errazikotzu, lehiak eta gadeko gule memartxan, galdera txual luzetu egule, nosti gabiz gu abadetxerik emititzen, hori da, guk luzetu gun galderi, Bai, jaso, erantzuneke, Erantzun mordu, Bai. Mugiko horra da, Amen, bitu. Batzuk bai. Ez duguko papelik horretanak sortzeko, sosketan, Baso handi jabe bidu, kubo handi bat. Katxi XXL. Jarto, digo. Bueno, baina hone di erantzunek, urtarriak 15 hasi ginen, B, abenduak 18 hasi ginen, B, C, B, es C. B, nostien C. Betidanik ibili gara gu abetxetik aminitzen, edo azkena, betidanik laixiar zelaitik, Laixiar zelaitik, zelako paraje politia. Zelako maize dugun. Arriskua, fijo hor. Bai. Da, zenba batzar indien hor, zenba batzar garrantzitsu indien hor, herrizarren bueltan, Joder, baietz. Gure herrizen historitze. Bai. Oin be, zure hankan be badau? Bai? Nire hankan behi dau. Oino... Bai, parece que sí. Betiko. Horrengo da. Maize. Laixiarko, maixe. Terrible. Eta laixiar irratizen, laixiartzen, magazin jokin dugu, ez? Ozengo, onke gure saio ixerra o estelarra, oixe dela. Baina beste programa asko jokin dugu hemen, eta deko guz, eta entzungo dienak. Barriz betorriko die. Baina programak, ia. Buen esaten, zentzu, ze programa deko guz? Akortan zaria? Bai, hombre. Venga, ia. Ia sortan duzu zen, nik apuntatu deko asportzak jaso, baina... Hasiko naz, bat esangot edo... Venga, bat, ordenan, venga, bat, pa. Nik baditu zei. Eba. Ona. Venga. Zer da hori? Pertsona bat ego da hemen begire. Bator lehiaketan partarturan beha zuzenian edo... Zuzenian igual. Kurioso, bat. Bati zabali dau. Bati zabali dau. Kanpokari zabalik dau. Txarrik egin mordu edeko biztan. Bai, hori bai. Venga, ni baditu zei izan dago zierrek. Toto. Zuz, trikitilari, beste saio. Hori da. Magazinen hasti zan, baina Bai. gero bere tarte. Hori da, lehenko izan zan leixi hartzeneko tarte. Lajatalan dagandan eskutik. Hoxe. Pena bat, gaur egun bizek join jakuz. Ixerbi, trikiti munduen. Badator. Bai, badator. Aiba, da behitu nordan. Nor dator? Ator. Gure kolaboratzaile. Oier batu jako gure zuzenekora. Arpe jonik. Eskerrik asko, zoritzenak zuri be, Oier. Zoritzenak, Oier. Domeka arpeiza zatu bera. Jateko ekarri esku igual. Rabak. Hene porruek. Azalak eta porruek. Baina inbarik. Azalak eta porruek. Jarren kontuen. Venga, trekitilari esan duzu zuek, Toto. Venga, maitane. Anik kantu emanak esan got. Aspaldi inbarik dagoela, baina... Etorriko da, bai. Venga, Markel. Hip-hop. Aimaren hip-hop. Bere, esan da, doinu urbano eta... Hori da. Bazterrekoak. Venga, Nati, beste bat. Nik esangot destaburizatzen. Destaburizatzen? Bai. Oso politi. Bai, oso politi. Eta oso harrera hona eukia, horre zailo entzun ziren. Asko.
Zabaldu esan bai. Zabaldu esan pila bat. Dori, bultako da, ezta? Claro, por supuesto. Vale. Bueno, tekniko lanetan dugu, bere lanetan. Baina, bueno, nik esango beste bat. Zeixu. Venga, luze laburrien. Gure marka esan dizek bertzueri zuzenduko tarti, jabena, luze laburrien. Venga, tuto, beste bat emat. Ez que, momentu baten despistonos. Olgantzak aipatu du? Olgantzak, eta olgantzari gure kiroltarte zer. Botako gure spam espitzik itxe guztot, evento handi bat egongo gala bendu namarrien, eta gu bertan egongo garela. Bai, nik uste, bai, ez merezi dagoela. Zera aipatu du. Beste mikrofono historiko bat horrek usten dut. Unai badiolan despedidi egongo dala aipatu gendun, aurreko barikoen pentsando. Bai. Aipatu gendun? Pentsando, baietz. Ez justo gaz egon ginen. Igual, bai, baina, bueno, por si acaso aipatu barrido. Abenduak amarrin izango da, ez da? Unai badiola izortako pelotari, abeslari eta bertzolari famatu Wikipediak egin jene. Basurduan ekazina. Hori da. Hogeta 10 urte ostien. Personaje importantia, Personaje. Hogeta 10 urte frontoetan egon ostien, retiro hartuko dau. Eta despedi dukingo dau, abenduak amarrien, olaburu frontoien. Hori da. Partida bikaina, pelota partida bikaina. Titin irugarren abe hemen egongo da. Osea, Badiola eta Titin. Pentsan kanbizaben bidabizela, aldatu bidabizela parejak, baina... Bueno. Hasiera baten Badiolak eta Titin egin bidabien, bereinkoa eta Diesen kontra. Betxo. Eta hori patu gendu, baina ezken duen esan... Lau pelotari handi. Eta zuzenien emititzen, evento hori, egun hori, espeziala izango da unai Badiolan azken agurra. Ola izola baino altu hau itxigura peloti, Ola izola baino berando abarretira bida. Betxo. Ez que hori da. Bai, ganera veteranuetan agaz, Titin inguruen dala, eta Laixia Irratia han egongo da. Bertan, zuzenien partida retransmititzen, ez partida bakarrik, jaialdi osue, zuzenien biziteko aukeri egongo da, 7 hasten da, uste dut, ez? Jaialdiz den. 7 hasten da, así que, bueno, jakiz joa, bertara urbildu ezingo dozuenok, bakizu goine positiboen kontu egora doi, COVID txarri honegaz, eta, bueno, etxien zauzela eta ezer, tak, ipini Laixia Irratia, eta Olgantzak egongo zuzenien. Ostirara da, ez? Amarra bariko da, Laixia hartzen ez da egongo egun horretan, Olgantzako saio berezi egongo dalako. Baina, bueno, tarte emaz hartu albadu sartuko gure Olgantzak berezia, Laixia hartzen Olgantzak. Venga, hain dugu espama apur bat. Eta programa gitzago egun die. Horri zurize esan dozua? Horri zurize. Igor Galartza handia. Horri zurize. Beste bertzolari bat, bertzueri zuzenien eskiniteko beste saio bat. Igerten da, Jordan bertzolaritza asko gure agure. Bai. Joe. Eta ondin jo, geixo merezi da bertzolaritzak berape, baina, hordeko zue, gure WordPress horri aldien horri zurize bentzuteko, eta oin arte esan dugu zendanape, bai, Venga, beste baten bat, esan. Tellatuan. Tellatuan agur eta hore. Tellatuan programa difuntoa. Hemon sabezan bere honenak. Bai. Eta, bueno, honek izan gure tartiek, Ez da faltao, Niri etxatea gortan, ez da batean. Eta markatu eragozpenak eta azten baiaku ba. Hori da, bai. Susto horretanak edo zela, ez? Listo. Badakit hor eltzien dauela beste tarte barri bat. Bai. Eta inkorporazio barri bat ekingo dugule, izena eta ez dakit. Bueno. Baina... Jakin bakizu, baina ez da zuzengo? Tartien izena ez dakit, bai, berie, bai, Igor da bera. Igor uru, ongi etorri, Laixia Irratira. Aupa, Igor. Aupa, beste Igor bat. Izenak parejaka sartzi guztetan jako guri, Asier, Igor. Honepe Igor eguna ospatu duko dabe? Gure badabe, bai. Gugaz bateres baina, Ia, usatzen badia. Geuken gendun da, ia, European inbaten badien. Eta zein da? Tartietan geixen aporta botzuen edo. Hau, ontsak urriate galde dira. Bai, ez da. Bai, nire hori zuzeneko improvisazio asko guztien jate. Danok pitxilik geratu zari, Ni etzako, por ejemplo... Pentsetan nabil? Nik baitu 6. Bai. Ez dut oso gustora. Nik bai. Hori, da, egin dozuen elkarrizketie, da lagun hartien ez, moduen, eta entzun dut musika bat sekulen naben entzungo. Hori egize da. Neupe bai. Bai, da politxe karo, sekulen entzungo esaino musika hori, aukera bat da entzuteko, ez? Por ejemplo, hip-hopen bebai, zenik hip-hopa eta, bueno, oin artestuaz asko gustartu.
Aimarri eskerrak bai. Bai. Bai, nik baitu zait, guzti jaten, Bihotzeko fonoteka baino askoz bebetu dau. Hostia. Eba, sorpresa. Wow. Bihotzeko fonoteka... Terrible, Bai. Eskartzen da. Bai, eta zelan hori... Zelan izen zala horik anbizue teiatutik... Teiatutik salto egin da, nik baitu salto egin da, nik baitu zei... Sei komeri, salto hori basote gero, Bueno, aritzeko balkon beste idea bat bai musika saio bat egiteko, eta batu ginen udapardien da fusiona bengendu zen bideak. Fusion. Eta, bueno, teiatuan unaino aiago da, eta nik baditu zei. Bai, saio bastante borobilek gelditu da. Eta... Bai, hasieran hor, idea basan saioen sartzeko literatura apur bat ez da izan, azken esan, bueno. Hor gelditu zen, literaturan asuntu... Bueno, azkenengo gonbidatu ipuin kontalariz izen da. Bai, apur bate kulturako jendie karriku batez be, da orduan bueno, hor sartzen da, bai, literaturi eta gauza asko, ez. Bueno, ez da. Beste etapa bat, eta gainera, estudizora bai jendie karretxe, eta bai, apuak iretxuen, berba egin apu bat olan sakonien. Bai, galdera sakona batzutan egin duzu ez, Batzutan, hori zelan erantzun bidau, Ja. Baina, bai. Zela. Aritz, gana hori da musika tarte ekarteko danzan, Aritz? Lehengo zaioen elkarrezketin gantzen. Bai, egize da. Bai. Horren ganien genuen berba. Bai. Da, bueno, azkenean nik baditu zein namaitu da. Musika tarte. Sozetan namaitu da. Eta, ez dutzu zuri tartek, ez dutzu zentzuten ala? Edo berbotik ziku zauzia. Bai, niri ezberdine iruditzen jatena, ero, bueno, bintzet bestietatik apur bat aldentzen dana, olgantzak da. Olgantzak beste disiplina bat. Beste modu bat da. Zuzenien dauen zeo zer, zuzenien. Eta gaina kritika oso onak ukin da bezenak, Bai, niri jendiek ezaustan ziklismo metitzerakoen, ostia, ete bateko volumenak endu da maixiagatia entzuten modetzen bat. Hori da. Hori niretzako da mundu endabenik pireporik honena. Bai. Zer niretzako erronka bazan eta disfruta botu olgantzanen ustot beste tarte edozein tartan baino gehiago. Bai, eta notetan dabe bai, zetik azkenien beste ambiente bat, zure gainera asko guztean atzule improvisetie, momentu ustetzen da improvisetie, eta jende hartien, gero beste jende bat gure laixi hartzenen edo ez dauena, pixkate kanbio bat moduen da, eta gizan, niegoten itxela tekniko moduen, beste txispa badeko, da gizan hori notetan zan. Bai, telebizino ipini, persiani bajatu bilunetan, ondo ikusteko telebizinoa. Zerbeza atzukartu. Eta venga, hor doiez, 28 kilometroen mugarako, eta... Da berbain, venga. Ekin, latigo. Ezin izidu. Joritzekin da, joritze be... Hori da, joritz. Datu elegante kartea bezan da, arek baki zen. Bai, bitu beste deskubrimiento bat, ez? Joritz batu zen elegantzei eskerrak, txerrindura ditzan aditu. Beraz, izan leixi hartzen entzuten gu jakin mari nor zan bez? Bai, garazin bitartez ezagutu dut. Da, azkenien deskubrimento derra. Eta ganera, egunean baineko lehiaketan, beti aurrien da bien, Barikoen aipatu gotun, bigarren juen zan. Bai, joritz. Hore launa. Joritz, bai. Bai, ganera, politxe esan, olgantzanen beste euskalki, beste izkera bat, bere zornotzako toki horraz. Politxe, guztietan janten, olgantzak, eta olgantzak etorriko da, azkenien amarrien horregongo gara. Horbe improvisabiku eta tarte ganea pelotan, beste kirol bat, beste disiplina bat izango da. Bai. Gauen, zotz, ditxela izango da. Eta... Bestela, luzela burrien. Nire, eta bertzola hitzako tarte bisek, oso kuriosik ganera luzela burrien egon zan hemen aitortza bat sekule inok ez tabena jakin. Ez da zuen zuen? Bai, egon zan, bai. Jakite gure basu zer da, maki zen bizuen, horri zurize ez luzela burrien entzun. Bai, aitortza bat, oso interesante egon zan hori ekarrizketi. Bai, hemen bertako... Ganera, esan zaben, berak, inoizko destan da, hemen txer esan bihot, Igual repeti zuz ez da entzut.
Hori mikrofono eritaniko. Bai, entzutal da. Bai. Piskat ez dutu betik eta... Hori. Iepa. Bai. Hola. Bai, esaten egonan zoize, inoz zabala kontau eta zabala hementxe esan biot, Hementxe, laixi erratizan, Bai. luze laburrean, premisizan, akizu entzun, jakitik gure oso zer dan. Eta igorren tarti, joa. Bai. Horri zurize. Harin betetan da barek, horri zurize. Azten da nien gure karpenak, gerten bertzuen karpenak eta. Azkena, igorre lortzari izan zen? Uste baiz. Bueno, gardena. Bertzolaritza. Gure Bizkaiko eta Xilaba eta txapelketa guztietako bertzuek. Ofizio ezberdinek. Trikitilari. Erten bigarren denboralitzaz behasi da. Sarietan banatuko da. Ganera, ekarpen barrioa bai, beste kolaboratzaile bat, egoi petite Maria Gandia. Famaue, bera. Famaue. Atzo mutriko nibili da. Bai, soinu eskuetan, ezin izan zaben una etorri, hanbe urte aurrena. Kasualidadie, batera. Hanbe kuadrille deko mutilek eta. Bai, lagunek, Famaue eta lagunek leku denetan. Aldardi guztietan. Eta, a ber, uste dut danak, eta, bueno, kantu emanak ez dugu asko... Natu baina oso politxezan, Ganena, zuzeneko aportazio horrek, emote hotzen urbileko toke hori. Zeube kantetan, no da. Itarri ez da. Bueltako da. Zoizi emotibetan. Bai, bida, olako bizitxe biogu laixia erratia emeste saio ezberdin asko, azkenien laixia hartzen gustora entzuten da entzulik gustora entzuten da gela, baina beste dozin momentoetan kirol laiteko edo zetarako lan, tak. Musikita. Ganea, dekugun edukizia oso errez jasoten den edukizia dela esango nuke. Bai. Hijo be bai, da, gongetzu zenien horre, kirolaiteko hijo ganera, da oso... Ze, aimarren energizie eta musikia, batzen dozu ze mezcla hori, fusin hori ikin dozu eta, ja, domenkako ahi baltza bilena horrek. Jo. Eta ikusi dut hemen motoltzen hasi dela barrido, estarri ziketzen hasi dela, eta teknikoek bai zinozte, orduen musika puro tipeniko barrido, hau entzule, zorizonak dan hori. Bizkaiko bertzolari txapelketa 2021, final aurrekoak azaruaren 21 Etxebarrian, azaruaren 27an Galdakaon eta benduaren 4an Larrabetzun. Sarrerak irubebikoitz.bertsosarrerak.eu satarian daude eskuragai. Zatoz, bertzoagaz gozatzera. Laixiar irratia, Gabon kantari. Ego berria! Neska mutiletzera Laixiar irratia entzutera Gabon gaba ospatuzeko irratiaren ondoan ikusiko amaren pozatze ginez Eraio mutil aurreko tambolin hori Gaztainak erre artian txipli txaplapu Apagontzal! Gabon gaua poziki garo nalgu
Gabon kantari. Kaldean aitaren tamaren ondoan Jesus aula jaio dalako alkarren maitasun zutxuan gaurko gau honek argi biziak pozten gaitu bihotzetan gaurko gau honen argi biziak pozten gaitu bihotzetan. Laixiar Gabon kantari. Temazo, temazo. Temazo. Enuken gauen hau eta josuz. Inoz, latza. Zala izena. Itxela. Igerten da hori grabetan posik egun ginela, eta ondo pasi gendule. Oso ondo, bai. Gure saltzan. Etzan domeki. Etzan domeki ez. Igerten da horre bariko izala. Joder, zeus. Eta gure saio berezi zen, urte horren saio honetan. Lehiak eta badeko nio martxan dau. Galdera bat luzetu, galderatxo bat luzetu zueri entzuli hori. Danok merezio guleko egunetan zozer jasotie eta irabazteko ordeko zuen. Lexi errateko kamiseta asmatzen duzuen artien zozeketatuko dugu. Ganera, kristonako erantzun pillo jasoten gabiz. Bai. Eskaz nuen espero, hainbesterik eta guau. Batzuk asmatu dabe, beste batzuk ez, baina parte hartzen, badabizu. Parte hartzen ona, hori bida. Eta galderi duze da, nostik ebiz abadetxietik emititzen, hori da galderi, eta lau aukera dauz. A, urtarriak 15, B, abenduak 18, C, betidanik abadetxien. Edo D, betidanik Laixiar zelain. Harri hotz honen inguruen. Batzuk betiko inmortalizagun harri honen inguruen. Bate histerrien hor dago. Ba. Zelako inkomodo dien irratizen honako isiltasunek. Baina, balizu duko gukonek isiluniek berba eta hitz interesantiekin betetako. Claro. Eta, jake hona urbildu dan, lehen egon gara ez, pixkat Laixia irratizen ganien valorazio batekin urtionek ze karpenin dauen, zelan ikusten dauen. Toier, zuzal egon? Nien asegon ez. Eta gustako jakon zure eritzitzen tuti ez, zer izin da zuetzako Laixia irratia urte polit oparotxu honen bitartien. Deko nahiaz eskuek bururen dauz, baina bai, venga, bustezen jaburuan. Zer iritzen ditu? Totela entzuten Laixia irratia. Ez tozu entzuten? Direktu makarrik entzuten hemen hauenien. Bueno, baina hemen ze karpenin dutzu hemen egun zen. Barra batzuken joaz. Nire kantan konture eta... Tatuaje batzun konture eta barra batzuken joaz. Bai, ez da? Joa. Ukio zu ofertarik edo beste nun kantutako edo? Onino ez. Laster etxuko esti barrio Laixiarreko ikusiko zu. Hori ikusiko gu. Bai, joe. Ez baina ondo. Zelako barriek, Joe, bai. Nana neu patenta hau zendun. Nana. Nana neu, Nana. Terrible, horre. Zema kanta, Waka eta... Nana. Itzela esan zure tarte oier, eta ganera nik eskerrak emon gure kontu zen, ze zure tartiek oihartzun handiz daukia ben, eta Laixiar irratiz ezagutzera emoa ben, oiarrepek. Bai. Fama huen, nire petite moduen. Petite baino fama huen. Nana neu ez da bedo zein patenta hori, zupai. Eta uste honek merezi dagoela ez, jake zu hemen zauzen eta... Zelako momentu zure bizi zen gendu zen ez, Laixingarrei eskerrak. Gogoratzi, Laixingarreko nik ustot kantzinorik politena, momentu ikonena. Top one. Bai. Uste merezi dagoela entzuti, eta tekniko gordeko prest. Venga, moio zu playri. Bai jo? Na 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 na
Na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Adorador. Na na na. Prepara, prepara. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Terrible, terrible, ayer. Gustora Wow. wow. Gustora, ez? Hor gustura nintzen bai. Bai, ez. Hau sale saldia zibitzen moduko da. Bai, Ai, hor ama. bigoti bakarrik falta jatzu, ayer. Esa moven berro, niño. Esan mogen, bai, zelako momentu honak, Laixinger. Itxelak, bai, joder. Nera politi esan, ez? Gente asko bildu hauen ez. Ez dakit hori, deizik negan nien da. Oin be, esan da, Leixingerregaz be, bueno, lortu, ez? Feedback hori, baina zelako errez, oierri eskerrak. Zein urriña jo ginen, Gonzan, azte batzuk gonzan, 30 gorako erantzunek ukin ginen zen. Bai. Pilo bat. Kristonako lista zarrak. Bai. Eta eskertu be bai, urte honetan zier gure lehiaketetan sarizek eskino esku izan danari be bai, ezta? Posible egin da, lehiaketak martxan eukitie, bai Leixingar eta bai Ator Kantari oier. Eta horrek egin gaitu bizkat bizitzen mantendu, ze horrek sarizek pagetako solventziak itxideko guk. Eta eurek eskaintzen die sarizek emonez, eskerrik askotan hori, lehenengotik azkenean horregon zegin dan hori. Eta espero asko gotia, espero daigun gure lehiaketien bizireko, eta astuen arrantzi hor fonduen. Joder, bai, azkenien danok egiten dugu Leixi errotia, ezta? Ez da bakarrik hemen, gu batzen gaienin eta hori ez. Atzetik laguntzen dozen jente danari, Bai, gure... Atzetik. Terrible. Ai. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na na. Chispon. Wow. Disfrutosin espero dut. Temas asko disfrutado benetan. Ai, ama. Hala, con maitasunaz ganera ina. Zeona. Bai, asko. Eta bain beste galdera bat, prepautek edo papelien. Zer ikustu duzu, zelan ikustu duzu Leixi erratia, emetik? Beste 5 urtera edo. 5. Wow. Ez dakit ni nunengo zen, 5 urtera. Baina, bizkate, hor guzti migara, bro, bai. Gure oso hasiko naz nizaten. Bai, hasi. Pinien 5 urtera, por no fliparnoslo mucho, bakigu 200 urte aguantuko guzela. Guk eta guk barik gure ondoren guek. Baina nik ikusten dut ja, emeti 5 urtera, Abadetxeko 3. solairuen gure estudioa. 3. Bai. 3. solairuen, ja, ondo insonoi zaute, 8.000 euroko ekipuaz. Kristenako tarte pilu, Ganera, 24 orduko emisioa bat, bai antenan, bai digitalki be bai. Ganera, gure edukizaz. Inoren eduki falta barik. Guk sortuko danagaz. Bai. Plantilla bat, 200 pertsonako plantilla bat. Bai, wow.
Nik Bueno, ondo dago mesti, bost urtera lan ikusten dut. Ganea, babesle eta guzti, Eusko Jaurlaritzapet diru emongozku. Nahi ezifik ez eukin, diru emongozku. Niko lan ikusten dut. Joi. Wow. Zu zara ambizioso esaten dana, ez? Guzu. Hombre. Topea zu ez. Konkista biun mundua. Oso ondo. Laiziar irratiko logotipo mundu guztien ziar zabalduko da. Ganera eko itzultzaiek eta dana, hizkuntza ezberdin askotan izango da. Horan publiko zabalden gogu. Bai. Castellanos izenesik. Beste hizkuntza askotan. Japoniarrez, txino mandarin. Nik ikusten dut, No. Zuek lan ikusten dut, No, nik ez da egiten bost urte barru horra artea jaukoaren, posible da, izen lehi. Nik bai ikusten dutena da Laiziarretek ez tegoela tetxorik. Ikusitxe urte honetan, zenbatan ditudan, jentie batu egiten dela geuana etortzen dana, askotan ez gu euren bile bez, eurek etortzen dugu geuana. Eta nik ez da gizelan egon den, ez dut irudikatzen bost urtera, baina... Nik ikusten dut, ora batxeko ati joten Manu etxe sortu, programi gure dagoela, Laiziarretean. Adibidez, hori be irudikatu aldot. Nik hori ikusten dut. Hori be posible da, edo zer da posible. Hori ikusten dut, eta Claudio Landa bai, bere saiotxoa gure dela egin. Ikusten dut, da ez dut zeu zabalduko. Original da. Zabalduko zeu bati, baina, bueno. Desarrotu bai. Niaz. Zaska. Haupa, Claudio. Zaska. Da ez da zuen lan egin, ez duz ikusten nina zemen positibo bakarra lan ikusten dauna. Nahiko positibo izenaz. Bai. Zuek zerretu zuen. Bai. Bueno, hasi. Nik hori, ni bai oso ondo ikustotela amendik eta bost urtera ez dakit, baina bueno, badeko guzela dinamika batzuk jarraituko dugu zenak. Eta jo que se, bebai gauz motibaute gauza barrizek ikertzeko, gauz urrengo enbiogun zuzeneko hori badilan pelota partidu eta holako gauza gehiago etorre daitezela. Etorriko dira. Guri motibetan dozkule bebai, eta ez da dit. Nik ikustu bastante ondo. Nik ikustu bebai beste gure inguru hurbiletik aparteko beste programaren bade bai, ikusten dute amendik bost urtetara. Claro, noski bai. Gu ez garenok. Eta bai hori ilusinue baikot. Zai, azkenin bai egoten garela gu beti, baina bueno, etorri daitezela beste batzuk bai, gutatik aparte, beste saio batzuk egin da, beste tono bat azien. Hasi da, zabaltzen, ez? Laiziar irratia, hasi ginen hemen Ixor eta Rock, asko maitegun Ixor eta goraipatzen, eta edukizek nahi ez beti zarratzen dugu, ez? Gure inguru honetan baina. Etorri da Jon Rekal, Abainotik. Igor be, Abainotik etorriko da. Bueno, beste Igor be bai, Bizek. Igor Bizek. Ja, baino, musturre sartu da biratzen. Joris betorri da, organtzan. Zerratzatik, gai. Azkenien, Duran aldera apurka-apurka izabaltzen, eta nik ustot bost urtera ja, ustot araba pasoko gule. Bai. Hasta esango neuke Castron be entzungo dela. Castron? Bai. Ja gazte baino izan, gazte ez tantzuten. Ez tantzuten Castron? Ez. Bueno, ja. Laiziar irratia entzungo da Castron. Hori zaten da, biak. Bai, eta, jode, baki jenti jungo dala beraneuen, bakizu ez, jente asko dugu horringuruen Castrotik horren, ajo, noja, moja, eta holako horretzetan, da, playan inazidien modan, atzo urte zen komentazio, ez, musikak ineta, da jenti gongo da playan, ipintxe alta oso baten Laiziar irratia. Ikustu dut, horreñoneko playan, arratzalde hon, eta ondo etorri. Ikustu, no? Megafonuetatik. Bai. Kanpandoreko antenatik, ez da, iarkoa sinaliara, eta... Claro. Bai, lehenko kuduiek kanpandorrien, da gero ja, azten garen nien ja, pixkat, hanbototik ostera pasetan, pentsau dugu, men musika epinero garen bitxartik ganera, urten da gaize, ez dakiz zenbagaren urte horrena izendan... 75. 75 urte horrena Dorre Ifela sortu zenetik. Eta ganean bihu anteni instaletan dugun egun horretan programa berezi bat. Dituko txegu poua nahi eri. Eta motxilan erungo antenie eskaletan goraino. Zuek bitxartzen transmitidu. Hori da, bai. Gabon Laiziar irrati. Paristik zuzenian.
Oso txartu jendo, bueno. Baina nik ikusten dut hori. Daia, gero ja Parisen izango daia, Europa mailan, daia azten genin ja beste kontinente batzuetan be zabaltzen. Bueno. Satelitiek. Olimpiadak retransmituko dira, edo? Olimpiada, Claro. bai. Olimpiada, hori da. Paralimpiada, bai. La urte barru die, Parisen. Parisen nire banero. Baitu. Guk ingu gure zeremoniz, horrek antortxia esungo dira zu izotzen. Gero anteniaz. Gero anteniaz. Paua nahiak igongo dabe. Nik ikusten dut, ez dakit, barrikin dozu, baina ni zer izan nabil, Eta gero baia pelikua, estatu batuetan me baduz, holan leku esanguratxo asko alturan duzenak. Anteni... Jende pillo kentzumo da, bai. Amerikanuak. Sateliten pinibiku orbitan laixiar sat, ero bota bizat. Laixat. Ja, laixiarren badeko meteorologia zentro barretxe, etxeitamet. Etxeitamet badeko. Apurka ba, izazten, Bai. Nik ikusten dut. Etxeitamet. Jo, eskolako aportazioak enbidia. Da nik ikusten, hori Torre Eiffeleko ikusten dut. Horre ikusten dut aztanak bandera frantzesak inor. Ale. Ale, laixia. Laixia. Ale. Bai. Ondo da. Oso donea. Single play, Igerrena, frantzese asko giela. Igerrena, bai. Da esto zuzu, beste eso zer ikusten emetik, bueno, pues urtera espada, 10 urtera. 20. Ez dakit, nik pixkat komentatu egunean, nik imagineta dut ja uinetan egon garela. Hemen abadetxeko beste pisu baten, nik lehengo bigarren pisuen imaginetan naben, baina bueno, hori pentsauko gu. A ber. Goia. Goizen ziur, bai. Ja teiatuan ez dau, así que ez dugu teiatuko. Gora huiz. Hori da. Gila txukun baten, insonorizaute, ez dakit hormak holan gure rolloa deko daute, ekipo potente bategaz, mikrofono eta kasko potentiegaz, eta jente asko parte hartzen, ez bakarrik gu, herriko jente gehiago, inguruko jente gehiago, umiek be bai parte hartzen adibidez, eskolagaz igual be soziarreinde, ez da? Proiektu poli bat itxengo. Hori da. Hori inoz urten da, hori da. Kokoriko irratia bueltau, Laixiarren laguntza, Hori da, lako. Bide bisek batu. Eta hori ez dakit, tarte barri segaz. Ze kolore ukingo dago estudioak? Gure kolore magenta, ziur. Seguro? Ez da. Hori ez da sekula aldatuko, edo bai? Ez. Goiza batzuk ez dien joz aldatzen. Ikusiko zer dinen. Ikusiko bai. Geroak zer dinen ez. Baina bai, ganera ontsi etorri datik imagen bat, gu, egongo gara leku baten, jenti eguri txalo joten, gure omenaldi jen, ez dakiz emagaren urte horrena laixia erratiko. 20 urte! Engo eskue laixia erratiko betera nueri, bai? Ikusten dut? Herriko gaztiek hor, guri... Pulitzer saria, moskua. Bai. Ia ber. Iparra irre saria behiro basiko. Eta... Bai. Nik 5 urtera baino harik nau, nik ikusten dut, urren urteko San Migueltan, doin atxan igoera... Hori bai. Apoteosiko izango dala. Bai. Gero bai... Peligrosu bai, Bai. Imaginau urrengo urtien, pandemia osteko lehengo samien normalak, donin atxa jaustia, eta gu zuzenien kontetia. Wow. Ez da pasauko hori. Inor jo bai. Markel. Historiko. Inor jo bai. Izango zan, oso historiko. Oso historiko, bai. Osea, Matianakuek supereko genduzen. Bai. Barre hori zuzenien, ez da emango beste informazio iturri bot. Eta bene ipiniko da gure audizue. Aixia erratiak emititu du zuzenean. Ja? Bai. Eta gero imagintan du eguerdi zen hor jendie tortilla pintxue jaten, da gu galdera ginen, gozu daun tortilla pintxue. Atzoko pasi izeran joan zan. Bai. Txosnako megafonizatik erra dixue, entzuten. Jaizeri kobertura totala bai. Oso osok be. Igual programa bat emiko da goizeko 5:00.
Bai, eta bemola biko di hori programi konsumitzeko, baina, bai. Ez da, bai, eta ganea oso epe laburri ninen lan goza da hori, eta ingo da. Bai, ingo da. Bai. Bai, hor, problematiko guz, estudizuen gure garbitzaile ekipuek ze ordutegi hartuko dauen, ze garbitzaile kontratako, garbitzeko dana, guk sueldu kobrauku. Josuz. Bai. Sueldo laguntza bat, ez sueldo moduen, baina gure tezan solventzia totala egongo da. Bai. ETV erosin gogu, EITB. Igual arroza sareatik botengo baitu, baina bueno, partinduzko. Arroza sarea guk erosiko gu, bai. Vale. Arroza sarea, nik gana ikusten dute, Asier de Totorika koordinatzaile arroza sarean, 25. urte aurrenien. Karo. Ditu. Orden topaketa ingo di bergaran, txapa irrati ditoko goiako. Bai. Da nengo gara, gube bai, gotxego zeirik arte, kaki mote. Hori. Bida mote. Artistak. Bai. Majuek. Jo, eta emetik hori, ez? Goraintziak arroza sareko danari, ez? Bai. Eurekin dabe posible hau. Arroza sarekoek, asko lagundu gaitu, Bai. Hemen teknikue dabil esaten isilpien, preparetako sosketa papeletak. Barreña gana. Bai, biarren azibikuz, papeleta asko da betxeko. Bai, hasi. Ez dakit poligrafuek emongo zen, tintaz justu biliko da. Ja, irurez, ez da, jendiek baskaltzeko ordu baiko eta... Gogo asko dekot. Hori da. Epa, mikrofonuen pimbi, pamba, pim. Hemen papelak, zerbiozu. Hemen kristonako astoramendu edabil, batera eta bestera, kuadernako horrezek apurtzen, tintaz gure entzulien isinak ipintzen. Eta esaten joan ezena ez, politi izan dela ez, arrozareak mundu laguntzie. Eurei esker eldugaren punturaino, eta helduko gara, esan dugu moduen, mundu konkisteteraino. Eta eskerrik asko ez. Guri pixkat kobertura hori indoskuenari, ez? Esan dugun, txapa irratikuek etorri sinona, baina guri indoskuenen enkarrizketie, nahiz irratian begon ginen. Ataun irratian begon ginen, ostrialtxo saioen, Gorka Santa Esteban egaz. Bai. Ez dakit abizena zuzen esan bat. Nigan ere berekin, oso gustora. Eta Joar bezetu naben. Nahiz irratian eta ataun irratian bizitan. Eta bai, azkenien hori, zabaltzeko laguntza ukin dugu ez, eskara izango bakarrik, irrati txikizok saretzen gara eta elkarren artien laguntzen gara, orduen horrek etxen gaitu handi. Helduko da egune Asier koordinatzaile gongo da nien, eta bosgaren urte horren nien... Izango da. Zelan ikusten dozu topaketa hori? Zelesku izango da? La letxe. Baina egongo da guzat ezingo da hobetu topaketa horretan. Eta eskertu biogu. Zain. Baskaixe. Zizan? Itzelai. Jan gainun, lehen mailako kalitateko baskari bat. Hemen egin jeko topaketetan. Bai. Eskerrik asko zukaldari zeri. Benetan, Hau ganera, egon izenien Gorka gaztaber baiten, azpimarratu egin kontu bat izan zen, Baskaixe oso gozo gonzala, gana ikusten jentia errepikatzen. Bai. Ez arrezan zaurreu. Bai. Terrible. Eta sosketa hortxe dago martxan, baina, bueno, minutu erdi deko zue, nino parte hartu gure bado zue. Bai. Minutu erdi deko zue. Bai. Etxan, baina parte hartu gure bado zue, galdera, por segaso, barrio gogoratuko zuet, nosti gauza bat etxien emititzen, nosti gauz. Urtarriak 15, B, abenduak 18, C, betidanik, hau etxien, klaro. Edo, betianik, Laixiar zelain, gure txuazkero eta guzti. Une di aukerak, 4 aukera. Baina, minutu erdi deko zuz. Ondeño, parte hartu gure bazu. Ja, sosketarako papeleta prest. Baina, musika probati biniko bai, ze tekniko agintzen deket, musiki pini bidela, eta merezio zue, eta hemen gure saioen sarri entzutan musika bat.
Wow, mama. Pantera arroxa. Zemat ariten entzun dugun, Doinu hau. Ize geure indogu. Eta geure ingogu zondino gauza asko. Baina bitartien guk zosketa prepara behin dugu. Luda momentu, Zosketan. Asko parte hartze asko onda, baina fallo asko, Ikusten dugu WhatsApp aztara gelitu, baina asmatu, ez tozu beste asmatu, Ai, laixi erretian ganien gehiago jakin bida, Baina... Trastia hau bida, usmea piskat. Bai, baina zalantzati egongo zarie. Nostik ete dauzen ekabatxien. Betidanik ete dauz gabatxien. Edo ez dauz gabatxien. Edo laixier zelaitik dauz zuzenien, gaur ikin dagoen aruaz. Haro, beti. Aruaz. Ala urtarriak 15 hasi ziren abatxien. Gabon osteko lehenengo saioen. Edo abenduak 18 zen? Ez da gini ba. Ni akorten naz, Ba, ni bebai. Ni bebai. Ba, ni ez. Ni bai. Ganera, orduen aipatu ez dugun tarte bat beba euen, martxan, laixi hartzen magazinen. Zein? Laixi hartzalea. Bai. Gure entzuliek. Egia, laixi hartzalea. Bai. Gurek ziren protagonista, eta egun horretan zorioen aur batzuk egon ziren. Bai, egia da. Eta lehen entzun dugun guk abestuniko abestia. Bai, egun horretako da. Egun horretan grabo ginen. Betu. Ator. Betu. Eta egun hori da, abenduak 18. Bai. Asmatu zu, ez tozu asmatu horretxien. Ai, bai, asmatu edo ez. Bai, asmatu zu, bai, abenduak 18. Abenduak 18 hasi ginen abetxien. Irugarren programa? Irugarrena. Bai. Irugarrena. 0, bat, 2 eta irugarrena. Hori da. Osa, irugarrena eta laugarrena batera. Hori da. Lehenguek hemen ibili ginen, jentien etxietan hor. Trastetan. Montosten, lehenengo montosten izan. Lehenengo montosten. Bai. Obri hasi aurretik. Montoste esarrien edo. Montoste esarrien. Zinako montosten. Montoste tradizionalien. Tradizional. Aldaketa nabarmena. New montost. New montost. Hasierako estudizuen ze
ez du aipatu eta aspaldizen ez du esan, baina Laixiar irratiak urte-bete dau, baina ideiek bostero 6 urte badekoz, behintzet. Bai. De hecho, hasieran entzuten dozuen abestize, ondala 5 urte graunikoa. Hori da. 2016. 2016 graunikoa, eta orduen montosten batzen ginen, bai. Naizte gero esan aurrera, eskendun aurrera atara, baina berton batzen ginen, da berton egin duen. Hori da, montosten, hori kantzino gure intro, bertan grabain, montosten grabau zen. Orduen ipinitzegun Laixi Erratiari izena, Laixi Erratia. Laixi hartzen bego, orduko gauzi da, kantan Laixi hartzen, aipatzen dugu. Bai. 2016 igona, gure ilusio eta amets zoro horretatik errealitatera. Baina, bueno, melankoliko ipini horretik, sosketi egin nahi dago, aserta gozuenari, nori tokoiako Laixi Erratiko kamisetie, nori tokoiako, tin, grabaketan gauz, nik atarako, oina artez latara papeletarik, kapritxu deket. Tarasuk. Bato pegaute, hori, pegautea buena. Dos bat baino gehiago. Bueno, azkenean, hoxe. Da guztitxe, Ios, lanak hemen. A ver. Dekozuz bi kamera grabetan, Wow. Bai, irakurten da. Ez da irakurten. Etan? Ja, Misterio. Ez askorik. Erakutsi kamarera, ja... Descifrado mierda, ¿no? Bueno, pues vale. Pues es el destino, horrek ya estau parte hartzen. Nor da? Sentitzen dugu. Parkatu. Etxatzu tokau. Ez dakik honor zanen. Sigue jugando. Beste makulatu. Bai. Gurrengoen ez jauzi posuen eta ai bate dios. Hau bai. Hau ezagutzen dugu bai. Hau ba, ai ama... Jaela, espera. Ies egin du. Ieslaria. Oie, ramezu alitoko jako. Hemen egon dago azirratza joen, baina juen mierri zen dago. Eta bera alitoko jako. Ikusiko zuen pitizuetan ez daula ni trampa ni karton, ondo indala, legal. Poco de agua. Pena bat. Pena bat. Bai, pena bat. Deitu mikotxeau. Bai, esasko, joan enbiar zen dago, baina esasko toketan bezako. Deko. Da, kasualidades. Deko, inguruen. Baina, bueno. Itxane, intxufietu pabiot. Anondo ba. Topeu. Venga, ba. Venga, ba. Deituko zegu aierreri, ba. A ber, hartzen da, bai. A ber. Onino maman erabidien egongo da. Bai, ondino bai. San helduko. Portal ingeruen. Hobitu hemen ukin dugule, Ja. Berto non da? Patua. Bai. Gainera esan da berak, deitu, Oina, entzuten gaitu mikrofonetik? Ez. Ondino ez, ezta? Ez. Hori izen da aportazio tekniko bat, entzule, ez arduretu. Entzungo gaitu, Da oin ez tozko hartuko. Eta ez da hartu behar. Ba, ez bada hartzen, beste batek irabaziko. Bai, hori zautzegu. Vale. Papeletak hemen dozun dino. Ba, ez tozko hartzen, Eta, bueno, zenbitarren saiatu gurot descifretan nori etxakon tokau. Ez dakiz, ezke... A eta I bat dago. A eta I. A eta I. Gatxa, Ba, kompara idatzi zuen... Ja, begiratu nortzuk erantzun da ben. Venga, ba, ia descifretan dago. Descifretan bat dago, berari emongotzegu kamisetik ez oiarrak ez da hartuko. Oiarrak ez da hartu. Ez da hartu. Ba, oier, ez teko zu kamisetarik, eta oine, esperantzati, etxakilatokago ikusi den horre dan horretxek. Ez dakigu, nordan, ba, inventoiko izinen bat egongo da. Ez dakigu, eskara kapazak descifretan. A ver. Código da Vinci. Bai. Badakigu! Bareri tokau jako. Ai, bada, aukera bakarra dau. Ba, nor da? Larraitz. Larraitz zabala? Barriro. Hene bada, venga, deitu jetzezu larraitzeri. Barriro. Venga, ba. Larraitz. Joder, Larraitz. Entzuten basoz bestela, harina biteko deitu zuke Larraitz. A ver, topo amir kontaktua. Igon duzu? Jode, patuak azkenien parkatu zeitu. Larraitz, hemen zauz.
Bai, besteko ete bat. Venga, va. Bai, azkenien... Hala. Venga. Deike. Saludo digun. Venga, Lara, itxartu, Azte, tonu moten dau? Ez? Ja. Ez dakit bai. Estela Joseniari ditu. A ver. Txortxe. Bai? Hola, ¿qué hay? Hola. Hola, Laixia. Hola. Hola. Hombre. Epa. Gaur fin, lehiaketan. Asmatu duzu data. Bai. Bai? Bai. Bai. Asmatu duzu data. Bai. Eta, bueno... Urtarriak 15, Bai. Ez dute zer entzuten, Ez da zuen zuten? Gitxi. Taberna baten hau. Nalio. Udozien igual, bazkaiten. Bai, bazkaltzen, atarate eskuen, eta hemen, bazkaltzen, bai. Ba, bueno, zurito gaiatzu zozketan kamiseti, Zoizuna, Larraiz, Bai. Azken alizen, suerteko zabizia, azken alizen, Bai, desde luego. Laixia herriratiko sari guztiek zeuenak dira. La bola del mundo, munduko bola argistatua. Ibilken dugu, Bai. Mesanotxeko argi modueno. Bai, lanpara moduen ibilken dugu. Hori ba, zuztako balzo dau. Bueno, bai. Praktikotasune gabeko bintzek. Bai, ezkerrak argistatua dala. Bueno, Larraiz, zorizonak, da gozatu kamisetiaz. Vale, eskerrik asko, que buena. Bai. Hala ba, ondo bazkaldut, aprobetxau, Laixiarren urtegune. Vale, oso ondo, torte askotarako. Bai. Larraiz. Agur. Eta banatu guz, abizen. Larraitzek eta Joseinak erun bidabe, Laixierretiko sari danak erun bidabe. Eta Lizarrek. Bai. Eta Zutzek. Bai, ya lo creo. Familia handiz edeki, ya? Bai. Laixierrete moduen, azten. Danak azten. Bai. Familia handitzen ari da. Denon familia, Laixiarretiko familia, gure entzulen familia. Wow, zelako bukle txarrin sartu nazen, Bai. Bueno, ba agurre momiko zegu galko saio hori, gure urte horren saio berezioni. Urte bete, txabal. Errezaten da, urte bete. Harin pasau dugu baina. 365 egun. Jas, harin pasau dia. Tita. Bai. Ez da izin biziesta. Ez hori gona ez pentsetan. Ikusi zaitu bai, hor, estan. Bueno, zer esango txegu entzuliri? Zorizonak. Zorizonak entzule. Eta eskerrik asko. Entzutiarren. Gu aguantetiarren. Benetan meritxo makala deko zu, Zue barik hau esan posible izango. Beti izaten dut, baina beti esan biden gauza da. Zue barik esan posible izango. Eskerrik asko regotiarren. Zorizonak bilotzez. Eta lan agortuko gara. Bai. Baina urtegunien zerrekin dugu normalien guk. Belarrizetatik tiretu. Kandelak pixetu. Ez dugu kandelarik, ez dugu urrabarik, baina kantau ditzegun Laixiarri. Hori da. Merezia eta zeu pentzule kantau zuen etxeitatik. Ema volumena, teniko. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Laixia, zorionak beti, zorionak zuri, zorionak beti. Zorionak Laixia. Hopa! Zorionak Laixiar! Eskerrik asko entzule! Zorionak zueri be! Eskerrik asko daneri! Batuko gara, datorren ostiralien Laixiartzen magazinaz. Ondo bizi eta ondo gozatu gure domeka ilunagun. Hala! Norte! Ondo izen!